Aupa, Eñaut! Arratsaldeon, Eñaut! Zato lasai. Arratsaldeon! Arratsaldeon. Ongi etorri, Eñaut! Mil esker, Ze pozaz hemen izatea? tozik ere ni. Bai, Sei lasai. Nasai da. hortxe daukazu aulkia lasai hartu. Esei lasai. Hola. Eñaut Etxamendi, aspaldikoa? Bai, zori txarrez edo zorionez. Zorionez. aspaldikoa. Untsa zira, Eñaut? Bai, mil esker. Bai. Esan dugu kantaria, idazlea, irakaslea, hizkuntzalaria, ez da erresa zu definitzea, Eñaut? Momentu hontan, zure bizitzaren momentu hontan, zein hitzek definitzen zaitu hobekian zure ustez? Eskuadazalea. Ene pasioa hori da, eskuada. Ama hizkuntza, herri hizkuntza, gero beste kulturetan. Ezagun niz ere, suertea izan dut, poza ere bai, aukera, eta beti bazatoz sorlekuko ama hizkuntzara. Hori nire pasioa hortan da. Eta azken urteotan hizkuntzalaritzan ikusi zaitugu, sumatu zaitugu erabat murgilduta, Eñaut, hainbat liburu argitaratu ere egin dituzu. Momentu honetan, hemen dauzkagu liburuak, zuk argitaratutako hainbat liburu. Uneotan badukazu beste zerbait eskuartean, Eñaut? Beti bide beretik nabil, Nire bidea oso simplea da. Euskarazale asko agertzen da, Agut eta Tobaren dikzionario etimologiko basko hortan. Michelena, Barne eta asko izen. Horiek hunkitzen dutelarik eskual hitza hartzen dute oso-osorik. Nire bestelakotasuna da, hitza apurtzen dutela. Hitza idekitzen. Hara. Eta orduan puskahek dira erkatzen Indo-Europar formekin. Hori da urratxik handiena niretzat. Eta gero beste detaile asko badira metatezak, badira epantezak, badira aferrezak, eta hola, konparazione aizpe erten duzulaik, grekuek egiten dute, hizbera, errangura berainako, speoz. Edo kalte egiten duzulaik, gariak, kaskabarrak kaltetu, latinak egin du, klabez. Ikusten duzu? Ja, behin hori bera ikusta, asko gauza argitzen da hortarik. Eñaut, beraz, jendeak sinpleki ulertu dezan edo sinpleki esanik, hemen badugu liburu bat, El euskera, lengua indoeuropea, eta galdera egiten du, ezta? Eta azken finean zuk, hori da ikertu duzuna euskararen jatorria, eta nolazbait ere indoeuropearrarekin duen lotura. Indoeuroparrak duen sorkuntza. Parte on batean, euskarak argi dezake. Jangota bat txorotutan aguela. Nire momentuko azken hitza hori da. Bi asko forma, ez bakarrik hitzak, baina gramatikako mekanismoak euskarak esplika dezazke. Eman dezagun izen lagun bat, latinez quercinus. Quercinus, eran nahi du quercus indute pentsatu dute, zen latinua da, zera da kreolo bat. Hizkuntza guztiak kreoloak dira, euskara ere ba. Kreolo bat da quercus haitza. Quercinus haritzetik datorrena, fruitua, edo egurra, edo hori. Quercinus. Eta, iten du, metatezatipi bat, Quercinus Gernika. Kusten duzu hitzan untiel. Uste gabezko asko harrapatzen daula. Dena den, Eñaut, hizkuntzalari askok diote euskarak ez duela zerikusirik indo-europearrarekin. Zuzergatik ez zaude ados beraiekin? Ez dut teorizatzen. Hartzen dut gauzak prest diren bezala eta aztertzen. Ez naiz teorizale bat. Hartzen ditut hitzak, gauza bera, ez eta esan bat izan dena, esan bat izan da, guai dila 200 urte, pasa, lehenbiziko ikerlariek sudurra hautsi gelditu ziren, alemanak ziren anitzak, saiatu ziren euskararen irekitzen. Orduko metoduekin, ez zuten egin, orduan egan zuten, hizkuntza hau oso etxita dago, eta
izen handi batzuk erran dute geroztik, eskolatik ez zela ezer elkitzen al. Ezer. Euskara zela hetxitako hizkuntza bat ez daula. Da, behar dela, metodo bat irekitzeko. Intxaurrak bezala, ez da? Irekitzeko. Izar, konpazione, izar. Bi hitz bada, bi hitz baduzu. Batzuk behar lehen dute, azter latinetik edo grekatik edo stellatik edo dela. Izar, bi hitzez egina da. Beldur, bi hitz badaude barnean. Ez da komplikatia, badira monosilabikoak, pitz, bi hitz badira barnean. Inferruz, latinak erten nila, in hori badakigu, aurrizki bat dela. Fer hori ez dute ikertu zer den. Da, beher, badakite lur azpiko jinkoak. Di inferi, baina fer hori ez dute analizatu. Behere ikusten duzu, herri eran nahi du lurra. Beher eran nahi du lur azpian. Eta hola, eta behin ohartu ezkeroz joko hori, beste kapitulu asko irekitzen dira. Beraz, ongi ulertu baldin badut, zuk defenditzen duzuna da, euskaratik hizkuntza indo-europearrak ulertu daitezkeela. Bai, dudik gabe. Denak ez ezen beste bizi bat behar nuke, azterketak emaiteko bururaino, gelditzen da, indikan langile onarentzat nahiko alorra. Eta zu beti ari zara oinarriaren bila, sustraiaren bila. Beti hortan, latinoaren gainean badira sekulako lanak eginak. Eleera, grezierako hizkuntza klasikoaren gainean badira pila lanak egindakoak. Eta nik ene formazionean bi mundu horiek azter dezazket. Zoritxarrez, germaniko munduan ez dut ezer, ez eslaviko munduan ere ez. Baina beste hizkuntzalari batzuk egin duten lanetik, ohartzen zira, ber gauzak badirela. Konbazione, baltikoko hitz asko, eta euskarazko, ja kasik forma bera, errangura bera arentzat bada. Baina partikulazki latina eta grekoan. Eta, Einaut, zure hitzak irakurriz edo ulertuz behintzat, beraz, euskaratik beste hizkuntzak ulertu daitezken bezala, euskarak ere beste hizkuntzetatik jakina baditu maileguak, baina asko mailegu Madrilgo hizkuntzalarien zat, egunetik larogoia euskarak hartu omen luke erromanikoetarik. Hori ez da bat edeula. Eman dezagun denbora. Denek hain dute, denbora, tempus, temporiz, latinetik hartuta dela. Saluik, detaile txiki bat, tempus, temporiz, bilakariek, ikerlariek ez dakite zer den. Badakite zer esan nahi duen. Nahi duen, irauna ebakitzekoa, la dure fragmente, nahi duela, baina ez dakite nola. Eskoraz baduzu, denbora bada hastia bada ere, eta bada, tenora. Azkuen liburian baduzu, eten ora, kusten duzu hitza nola, eta beste asko, korporiz, gorputza, denek, latinetik hartuta dago, bistakoa, saloi korporiz ez dakite. Aituak dira ekipa, taldeak, ez dakite zer den. Ez dakite nondik aldu den. Ez dakite nondik aldu den. Horrean, gor baduzu, azkuen iztegian baduzu, gor egan nahi du, haragia, gor. Eta putz, denek badakigu, putzak zer egan nahi duen, egan nahi du, haragi, hatz duna, hori egan nahi du korpuzek. Ulertu? Eta hola badago pila. Pila, eta interesgarria benetan. Bistan da, Einaut, euskara dela zure bizitza, zure pasioa, zeukera aitortu duzu hasieran. Zu nola ikusten duzu euskararen etorkizuna gaur egun? Niretzat ez da dudarik ikusiz eskualerrian orain den dinamika, bai hegoaldean, eta bai iparaldean, eta bai Nafarro zaharrian ere bai, nik ez dut dudatzen eskuarak etorkizun luze bat, eta oso aberatsa izango du. Saluik, lan moldeok behar dira segitu. Pentsatzen dut, izango direla, gazte batzuk, talde batzuk, eskualdunak eta ez eskualdunak, barnatuko dutenak, eta errango dutenak, txorokeri batzutan nabilen, ala onden bide hortarik ibiltzea. Behin ikusi zioztik metodua zer den, ez dut pentsatu ni haurek, bazen judu, franko judu bat, sortzez arabea zuena bere hizkuntza, libandar bat, Emil Berbenista,
eta arek bere doktoretzako presentatu zuen La formación de non en indo-européen, lan hitzela da. Eta hartan dut ikusi nola hitzak behar ziren ireki. Eta hori aplikatuz eskolari, behala argitzen ziren bazterrak. Eta gizon hori pasatu zuen bere doktorotza. Bere erakasle nausia Antonio Meillet, frantses handi bat, Antonio Meillet bere erakasleak, ez du onartu bere ikaslearen lana. Eta ez du aplikatu, bera hizkuntzalari zalea izanez, lanian ez du aplikatu. Einaut, segituko genuke euskarari eta hizkuntzari buruz hitz egiten, baina musikari buruz ere hitz egin nahiko ginuke zurekin. Einaut, zu eta Larralde izan zinetelako denbora luzaz eta luzaz herri honen abeslarietako batzuk, zalantzari gabe. Nola oroitzen dituzuzuk garaiaiek? 1950 garaian hasi ginen elgarrekin kantatzen. Kanpoan egonik 10 urte eskualerritik urrun, ginintzalarik berriz herrirat ikusi nuen izi garrizki erorita zagoela, bai. Espiritualki, hizkuntza, ekonomia mailan zer esanik ez. Formakuntzak ukanan nituen agronomikoa eta ukanan nuen ere ekonomiko munduan formazione berezi bat. Jakintza politikoak egin nuen Bordeleko Tolosako, Frantziako Tolosako unibertsitean. Eta behaz, formazio berezi bat banuen ukanik el desarrollo lokal. Nola behar zen hasi leku pobre batean, lanik etzen leku batean, aberaz bidean sartu. Eta behaz burua jola jantuta nintzen, eta nire familitik haste zazpia horridetarik, 5, Kalifornia. Eta nire ikasle gazteak, Baigorriko eta Urepeleko eta Mendibeko eta ikasleak, astero bat edo beste hegaldatzen zen Kalifornia joaiteko. Eta horrekin lehenbiziko aberri eguna egin ginduen 74an, Basko bezperan, eta prestatu nuen beste batzuen laguntzarekin memorio bat, nola Ipar Eskualegia heriotzetik begiratu. Ez utzi hiltzen, eta hegoarekin lotuta ikusten ginuen dena. Hola hasi nintzen, abesti batzuen egiten, enin informazionerik, egiten zen bezala, eta erakasle lagun ukan nuen, hiruan hasi nintzen erakasle Ipar Eskualegian, eta hirutan eta lauetik goiti beste lagun bat, agronomi eskola berian inazituena, Arnio Larralde. Eta bazuen abots ederra, eta maite zuen kantuz hartzia, eta hola hasi ginen biak kantuz. Eta hemen txauzkagu liburu honetan, hemen zure idatziak, zure kantuak Einaute Etxamendi, kantu eta olerkiak, zure poesiak, zure hitzak, zure doinuak, pentagramak ere badaude, eta Einaute eta Etxamendi eta Larralderi buruz hizketan ari garela, entzune, egingo zaituztegu. Hemen Etxamendi eta Larralde. Ez dakizu maitia, nolako zauria, dautazun idekia, gordez aurpegia eta nauzu ahantzia. Oroitzapenak zaizki heldu inguria, herriak xuri dira, mendien azpian, zenbat leio dituzten etxeki barriak. Etxamendi eta Larralde hortxe kantuan aspaldiko partez, Einaut, zer sentitzen duzu? Zer sentitzen duzu hori ikusten duzunean? Denbora gazte ginela. Horai bano gazteago. Bai, Larralde joan zen. Bai, hori min handia utzi. Bai, ez da, zuretzat min handia izan zen hori, ez da? Gero zu jarraitu zenuen? Bai, gutxi. Ez nuen berarekilako
dinamika hura. Zerbait falta zen hor, ezta? Asko falta zen. Bueno, izan ditut lagununak, respetu handikoak, botze derrak, etzen berarekin bezala. Hor aritu zineten 70. hamarkadan, eta abar, gai soziopolitikoi buruz kantatzen, Euskal Herriari buruz kantatzen, ez Okamairurekin ere izan zinuten harremana. Sentitzen zinuten inguruan Euskal Herrian bazela gogoa euskarazko kantuak entzuteko, Euskal Herriari buruzko kantuak entzuteko? Bai, ikusten zen, ni hasi nintzen abertzale munduan enbatan. Eta aintzindariak gintuen, kostako eskaldunak, deseskaldundiak zirenak, meritu handia zuten, politikoki, abertzaleak ziren, egiten gintuen publikoko hizkuntzal solasaldi batzuk. Izaiten zen 5 edo 6 jende, eta batzuk poliziari salatariak, edo apesari salatariak, edo ziren, edo arnozale batzu, edo beste. Eta kantatzen hasi ginelarik 200, 300, 400 jende. Hortan, ezkin duen laguntzale biziki beharrik, publikoak berak zu egiten zigun.